Bueno, hirugarren atala. Ze atala. Zer iruditu zaizu, ja. Ba, ostras, ja. Peio lehendakari, ja, badaude neska jokatzen, mutila jokatzen, gauzak aldatu india. Dana ordenian ja, ez? Bai, ja, ordenian, behintzat. Ordenian. Zen, bestra bazi joan. Bai, eta zer da irabazi arte futbola gabe eta eunate gabe. Hombre, futbola gabe, eunate gabe, bueno, etorri da Larra. Larra neskekin dago. Eunate entzako zer da noi, hombre, sartu dio pixka pelogola doblauta sartu dio. Zentratua zantzu neskak, baina arenek ez jokatzia. Vale. Hoi santzion peiok. Eta eunate ezin du. Ikusten badu arenen nahi dula, esaten dion bezala arenek. Orduan, iskutu nibili barren gero Larrak ingo duen bezala, eunate edo aurrez aurret, esaten dio peioi. Ez, arenek jokatu ingo du. Eta orduan peio zeiten dio, pues, sartzen dio, doblauta. Beraz, eunate izango da entenatzailea. Baina mutilen taldean. Eunatek badauka bere tokia mutiletan ere. Bai, eunate orduan peiok esaten dio, bale, eukiko ez lana baina mutilekin. Orduan, eunate bere ekipoan neska dia, neska defenditzen ditu, baina, bueno, aurra iten du. Bale, pues hori da, pues jazta. Eta badoa. Eta mutilekin, aurkituko da pertsonaje berria, Galder, ez dizkiola gauzak erresa jarriko. Zeatik, bakiu pixkat ikusten goaz Galder nolakoa dan, emakume batek entrenatzea ez zaio seria iruditzen, ez zaio emakumeak floja gehala, ez dakit ahulak, eta orduan zaila jarriko dizkit gauzak. Nik uste zure, Eunateren presentzia mutiletan sartu ala pixka bat estereotipo batzuk apurtzea, ez? Bai, Guaitu gaude mutiletako taldeak, egotia entrenadore bat mutila dana, baina emakume baten presentziak batzutan nahastu dezake, ez? Bai, eta gauza asko pizten ditu, gauza asko provokatzen ditu, emakume batek entrenatzea, mutila askontzat, Galder dala pixkat hori adierazten duna, ez da ez zaila iruditzen ondo da honik, orduan horrengo da debatea, batzuk esango dut zein portatu neska mutila izatea, entrenatzaile ona da, badak izaiten duen, esperientzia dauka, zein portatu emakumezkoa edo gizonezkoa, ez? Hor dago. Eta beste batzu berriz, emakumea gutxi esten, ez dakizte, komentario pila bat entzungo ditu Eunatek, Eunatek ez ditu entzungo, baina hilerokoak inago da, ez dakizte bakitzen, komentario sexistak, matxistak, eta Eunateri zaila jarriko dio batez ere Galderrek. Bai, nik uste hori ematen dula batzutan fikzioan gertatzen dela bakarrik, baina guri, presentzialki gainera, podcasta grabatzen denean, Ainhoak eta biok pasaren urtean, guri gertatu zitzaigun emakumezko kirolari batek, esan zigula, berak nahiago zula gizonezko batek entrenatzea, ez? Eta azkenean guretzako arraro izan zen, ze gainera podcasta feminista da, eta pixka emakumezkoen papera bultzatzeko da. Eta berak esatezun, bere esperientzia propioan mutilek hobeto egite zutela bere kirolean konkretuki. Hori izan zen. Eta neska zan, klaro. Eta bera neska zan, noski bai. Eta orduan azkenean, ez da bakarrik estereotipoa, ez da gehiago ere zure esperientzia nola bizi izan dezu, baina, klaro, horrek eraman zaitzake, pentsamendu oker batera, ez? Ze gainera, entzulegoak esan dezakea bai, berari pasabaldin mazaion ere gertatuko zai. Eta gainera ez du importa emakumezko gizonezko izan, azkenean da pertsona bat bere esperientziakin eta bere egiteko moduarekin. Orduan, gizonezko izan edo emakumezko izan, ez du importantziarik. Eta gainera nik uste... Baina hor gaude oraindik. Bai, nik uste gainera irabazi artean ikusiko dala aurten, ez dala hainbeste gizonezkoa edo mutilezkoa izan, baino pertsona nola eramaten den taldekidekin, ez? Pertsonalki zen motatako filina dagoen, horrek markatzen du diferentzia. Bai, hori da, eta nik uste hori da lekzio, ez da, horretaz haratago badaudela beste gauza importanteak hor daudela, ez? Eunatek ere hori biziko du eraso bat bezala, Galderren jarrera, taldearena, gero batzuk apoiatu ingo diote, eta beharke bai, gero Larra ere bai, ez? Larra etorri da, neskekin da osko desberdin dago. Ekipo harmoniatsua osatuko dugu. Hori izango da oreka integrala lortzeko modua. Oreka integrala esan du? Eskerrari da zen modua. Larra zan, ez zen zu bestein kaineroa, Eunatek kaineroa gozan. Baina etorri da zen moduan. Zen total. Ematen du egin duela kurso bat. Hori ondo dago. Ze esaten di Larrak, jokatu alizateko gainditu egin behar dituzue, berari kaina sartzen dio, matematika ez badu gainditzen, ez du jokatuko. Eta hori oso ondo dago, zen karo, zer da importanteagoa, futbola oso importantea da, baina goazen neurrian aur batentzat
garatu behar du bere hezkuntza bukatu egin behar du. Hezkuntza dago lehenengo nik zerbaitekin adosengo banintz, Eunate bezala uste horrekin egon nitzala larrakin. Larrakin, ez? Bai. Hezkuntzaren papera. Hezkuntzaren papera, bai. Bai, oso, nik uste justu noraren paperean edo noraren pertsonaian oso garrantzitsua dela, ze nora desastre bata. Gauza guztitan, eta ikasketetan bereziki. Bai, baina galduta da bielako aurten. Bai, gustatzen zaizkiolako beste gauza batzu. Bai, beste interes batzu ditu, baina isean da bilelako pixkat. Beti da bilesean. Beti da, orduan, bueno. Dituenean familiako kontuak, ditu lagunekin kontuak, eta bestela futbolarekin kontuak. Beti da bilesean, baina nik uste larraren intentzio gogorra hau ez, hezkuntzan, oso adierazkorra da adibidez, gaur egun, lehen mailako futboleko klubetan, hori ere behartzen dutela. Errealean ere, umei behartzen zaile ikasten jarraitzea, ematen zaile ez zaizkie laguntasunak ikasten jarraitzeko. Formakuntza, eta oso ondo dago, hori nik uste oso ondo dago. Zer, bestela nik uste gaur egungo gazte askok utziko lituzketela ikasketak futbolean jarraitzeko, eta orduan gurasoentzako gaur egun hori babes bat da. Arene, zahatoz nirekin. Zuri beste zerbait prestatu dizut. Esak bueltatu gara, pixka bat, ez dakit nola moldatuko garen alaitzekin hor bitarten, baina Arene dago hor jokatu nahian, eta azkenean Areneren pertsonaiarentzako futbola da elementu zentrala. Konfliktu nagusiena. Baina nik uste torra direz, Eunate bezala nahi amorru ematen dit, zen hor badaukat nik garapen bat engainatu egiten dute. Bai. Ez? Orduan, Eunate aurrez aurre junda esan dio pei hori, ez badu Arene jolasten, osea, ni banoa, osea, jolastea nahi dut. Eta larra jarraitu egiten dio, rol hori, eta engainatu egiten dute. Orduan, Eunatentzak hori gogorra da. Jendeak, baina ez dute garbi jolasten, ez Arenekin eta ez Eunaterekin. Nik uste, Eunatenentzako zaila dela, pasaden denboralean ikusi genuen bezala, Arenek gaizki zegonean Eunate bere babes handia izan zalako. Orduan, erlazio oso polita eta oso estua sortu zuten. Bai, eta oaingo hontan, Eunatek ez du babesten. Etortzen zaionean ere laguntza eske ezakiz zer egia esaiazu, ze gertatzen da, ze pasatzen da, aitak zerbait esan du, eta ni jartzen naiz aitaren alde. Osea, gezurra esaten dio pixkat, baina Eunatek ere ez dio garbitza egiten. Ja, nik uste gainera Areneren momentu txarrau aprobetxatzen duela Galderrek pixka bat. Bai. Bere bizitzan sartzeko, baita ere engainatuz pixka bat Arene. Bai. Azkenean mundu guztiak engainatzen du. Bai, hori da, netzako demoraldi honetako gauzetako bat da, engaino hori. Egirik ez dela, egi ez da esaten. Mundu guztia engainatuta bizikoa. Eta beste historietan ere, Itxaso eta Keparen kasuan ere, Itxaso Kepari egiten dion trastabila guzti hori alaitzengatik ere pixka bat, ez da engainua, baina bai da azpijoko bat ez dela, ez? Bai, ez dira gauzak argi esaten. Zutik jarraitzen du klaseak ematearenak? Bai. Pentsatzen egon naiz eta agian ez da ideia hain txarra ere. Olatz, lehenengo denboralditik izan da arduratsuena. Orduan erabakitzen du, Olatzen gana jotzea, ikasteko. Orduan hasiko dira hor, poliki-poliki, elkarrekin, bai liburutegian, bai Olatzen logelan, ikasten, zenora. Ez da bakarrik alferra dela, nik uste, ez daukala burrua horretarako momentu honetan. Dau, alfer, beste goza batzutan pentsatzen. Ez da tuntuna. Zenora ez da tuntuna. Ikusi da beste denboraldi batzutan oso argia dela nahi dituen gauzetarako. Tuntuna? Ez, oso borrokalaria da. Indarra jartzen du nahi dituen gauzetan. Baina ikasketetan jarriko du. Behin, badaki, edo ikasten du, edo taldetik kanpora doa. Orduan, Olatz hor bai egongo dela pixka bat bere lagun oberena bezala. Niri gustatuko litzaidake denboraldi honei begira, ja 3. atalean gaudela, asko fijatzeko noraren evoluzioan ikasketekin, ez? Ze hasieran pertsonaia oso frustratua dago, eta nire lagunei hau gertatu zaigu askotan, ez? Azkenean, zuk hasieran ez ezunean zerbait ulertzen ikasketetan frustratu egiten zarela, zaila ikusten dezula imposible, baina benetan lanarekin eta lagunekin eta behaien laguntzarekin gauzak ateratzen diala, ez? Orduan, poliki-poliki, denbora hartuz eta benetan saiatuz gauzak ateratzen diala, eta norari aterako zaizkio azkenean naiz eta borrokatu. Bai, eta borrokatu eta motivazio bilatu, nora daukan bezala futbola dela, eta laguntza eskatu. Laguntza eskatu, lagunei, familiari, behar da nahi. Norak ezin luke bakarrik egiten ari duena Olatzekin. Ez, eta lortuko du. Orduan poliki-poliki. Hori da. Eta aurrera begirare bai ikusi nola gauzak burrukatuta lortu iten dian. Zentzu guztitan, batzutan burruka egitea ere bada, suabego jartzia. Noski, bai. Ematen kasuan bezala. Orduan batzutan, buelta ematen zaio tortillari, ez?
Eta ez da beti burruka eta indarra baizik eta inteligentzi pixka bat batzutan. Bai. Zuentzako ere, bai? Guztiz. Bai.